Kaixo, ni Leire Lorza Azpiazu naiz, eta Mondragongo Eskola Politeknikoko Elektronika eta Informatikako departamentuko irakasle eta investigadori naiz. Orain dela gutxi tesise bukatu nuen eta gaur egun bertan segitzet investigatzen tematika berdinean. Eta hau da, motor elektrikoen aislamentu sistematan. Bertan deskarga partzialak pasatzeie, hau da kortozirkuito txiki batzuk bezala, matximista txiki batzuk izen lehik eben bezala, eta nire investigazioen parte da, nola hain deskarga hauek ez pasatzeko eta motorrak ahalik eta luzena irauteko. Nire lanetiken gehixena gustatzatena da gauza diferente askotan lan egin laiketela eta bai parte teorikoen eta bai parte esperimentalien. Nik bere garaixen ingenieritza mekanikoa ikisi nun eta horren bidien ere espek erakutsi zin, beak aurretiken ingenieritza elektronikoa egin zuen, eta nik elektronika oso abstraktu ikusten nuen, orduan ingenieritza gustatu ziten, baina zehose fizikoa ikusteko mekanikoa egin nuen salto. Baina, gaur egun ingenieritza elektronikoen segitzetela investigatzen.